Portugaleko Banko Espiritu Santorekin egiten ari danak, argi erakusten dau Europan onartu berri din politiken lehenengo aplikazio bat. Politika horien ondorioz, erreskate publikoetatik haratago, funtsezko helburua da bankuen krisien kosteak batez be inbersoreen lepora joatia. Horren ondorioz, Banko Espiritu Santorekin egin dana, izan da banatzea aktibo egokiak, aktibo onak eta aktibo toksikoak, eta aktibo toksikoak banku zaharrean geratu dire, eta horrekin batera, bai, akziodunen eta oroar inbersoreen kredituak. Horrek esan gura dau, kosteak batez inbersoreen eskuetan geratuko direla. Ikusi behar da, gero operazioa ondo kudeatzen den ala ez, baina argi dago honen atzean dagoen espiritua oso berria dala eta argi erakusten dau batez be krisialdiaren hasieratik Kai-Center esaten ari dena. Hau da, ez egola inoiz inolako arrazoirik justifikatzeko bankuak baliabide fondo publikoekin erreskatatzea. Eta batez be, kosteak, eta guk hasieratik esan gendun, akziodunak eta inbersorek jaso behar dabela. Ikusiko dugu honen atzean, etor daitezken beste krisiekin zer egiten dan eta zelan gestionatzen diren. Esan dugu be, eta hori ez dugu ahaztu behar, onartu diren irizpide berri horiek ez direla nahiko. Izan lehike nahiko kasu konkretu batzutan, baina banku askotan funtsezkoa da politika berri bat ezartzea behar inbertsio espekulatiboekin. Ziurtatzeko prozesu hauetan gordailugileak ez direla kaltetuta suertatzen, funtsezkoa da inbertsio banka eta banka komerziala argi eta garbi ezberdintzea. Baina hori guztiari buruz jarraituko dugu hitz egiten hurrengoetan.